Bai, vale. Ba, egun onguzioi eta eskerrik asko etortzeagatik. Bueno, ongi dakizuen bezala, behin eta berriro errepikatu izan dut azkeneko egun hauetan gure bizitzetan eta ongizatean eragin handia izango duten erronka konplexuen aurrean gaudela. Eta konbentzituta gaudela etorkizuna ezberdinen artean eraiki eta egin behar dela eta betiko formulek ez dutela balio. Aitzitik, gobernantza kooperatibo irekiaren garaiak direla, lidergo partekatuei bide emango dien denbora baten aurrean gaudela. Galdera berriak sortu zaizkigu eta erantzun berriak eman behar ditugu eta ondorioz uste dugu oso argi honek lidergo konpartituak eskatzen dituela, diagnostiko minimo komun batetik eragile politiko, sozial, lurraldearen inteligentzia kolektiboa eta herritarrak gobernantza kooperatibo batean lerrotzea ezinbestekoa izango dela datozen garaietan. Gipuzkoarrek erabaki dute Euskal Herria Bilduri dagokiola halako proiektu partekatu baten lidergoa hartzea eta horregatik Euskal Herria Bilduk eta nik neuk Gipuzkoaren gobernagarritasunerako lau alderdien arteko akordio bat osatzeko borondatea adierazten dugu. Euskal Herria Bildu, Euskal Alderdi Jeltzalea, PSE Euskadiko Ezkerra eta Elkarrekin Podemos alderdien arteko gobernagarritasun akordioa oinarrizko proposamen baten inguruko adostasunak josita. Sinetsita nago lurralde eta herri gisa ditugun erronkei erantzuteko garaia dela, Gipuzkoak dituen baldintzak aprobetxatu eta lehen mailako herrialdea izan dadin lan egin eta lan egingo duen gobernagarritasun akordio zabal bat behar dugula ala beharrez. Hori izango da gure lehentasuna datozen asteetan, alderdiak tresnak garela iruditzen zaigu, ez helburu eta zer esanik ez erakunde publikoak. Herritarrei etorkizuneko proiektu partekatu bat eskaintzeko tresna izan nahi dugu eta horretan arituko gara etengabe. Eta hauek dira gure ustez oinarrizko proposamen horren inguruko ildo nagusiak. Zaintzak eraldatzeko bidea zabaldu behar dugu, trantsizio bat marraztu behar dugu, sistema publiko komunitario baterantz, erreferentzia publiko bat izango duena eta premiaz zaintzen dutenen lan baldintzak duinduko dituena sektorearen eta erabiltzaileen ahotsa bermatuz. Bigarrenik, krisi klimatiko eta energetikoari erantzuna emateko energia berriztagarrien transizioa egitera behartuta gaude, eta honek garapen eredua hausnarketa sakon bat eskatzen digu iraunkortasuna bermatu alizateko, eta hausnarketa hori premiazkoa da. Eta honi lotuta kokatzen ditugu, industriak egin beharreko premiazko eraldaketa, mugikortasun ereduan sakontzea, eta eraldaketa bideratzea alor horretan ere, eta lehen sektorearen indartzea. Guztiak lehentasunezkoak dira. Eta azken honek lehen sektoreak gogoratu behar dugu lurra zaintzen duela, lurra kudeatzen duela, eta elikagaien dependentzia globalari erantzuten diola, eta zentzu horretan lehen mailako eragile bihurtzen dela. Gipuzkoako kokapen geografikoa aintzat hartuta bestalde, Ipar Euskal Herriarekin harremana eta loturak landu eta sakondu behar direla iruditzen zaigu. Euskara eta kulturari buruz esan nahi duguna da, herri hau ezaugarritzeko, herri hau munduan kokatzeko elementu garrantzitsua dela, eta herritar guztien eskubide eta ondare izan behar dutela, bai euskarak eta baita kulturak ere. Eta hori horrela izan dadin, orube emankorra lantzera interpelatzen gaituela gai honek. Eta orube hori lantzeko gure eskua luzatzen dugula gaurko honetan ere. Hori guztiari erantzuteko, hau da, jendea zaintzeko eta etorkizunari begiratzeko zerga sistema berri bat proposatzen dugu. Eta gai honen inguruan, eztabaida bat, gure inguruko herrietan egiten ari den bezala, eztabaida bat zabaltzea proposatzen dugu, eta zerikusi zuzena duten eragileekin egitea. Iruditzen zaigu badala momentua, zerga sistemaren inguruan hausnarketa sakon bat egitekoa, erronka handi horiei nola erantzun behar diegun aztertzekoa, eta orain arte egin denak ez duela balio, eta itzitik gainera gogoratuko duzuen bezala, azken aldaketa Partido Popularrarekin izan zela. Eta gure ustez, eta azkenik, gobernantza feministak lehentasun bat izan behar du. Alor guztietan eragin behar du, egiturazko arazoa da, muturrean biolentzia dakarren egiturazko arazo bat, desberdintasun horrekin amaitu egin behar dugu nola edo ala, eta hori horrekin
akabatzeko, horrekin bukatzeko, nahita ezkoak dira gure ustez, errotikako hartu beharreko neurriak. Herri bezala, lurralde bezala, erantzun behar diogula uste dugu. Aurrez aurre ditugun egoera konplexioi erantzuteko, ezinbestekoa izango da, esan dizuedan bezala, erakunde eragile eta herritarren elkarlana eta konpromisoa, badaudelako hainbat eta hainbat erronka, paperako songi jaso ditzakeenak, baina gero alabearrez guztien konpromisoa eta guztien lankidetzea beharko dutenak, lurraldearen indar komunitarioa beti izan da bermea Gipuzkoan, eta etorkizunean ere horrela izango delakoan gaude, herritarrei begietara erantzuteko eta segurtasuna emateko garaia da, eta horregatik berresten dugu Euskal Herria Bildu, Eusko Alderdi Jeltzalea, PSE eta Elkarrekin Podemos alderdien arteko gobernagarritasun akordio proposamena, garaiko erronkei erantzun ahal izateko.